Baina saio hau emakumezko zuzendutako da? Ez dakit, baina hau hasi zenetik nire Tinderreko profila sutan dago. Eta ez da precisamente profil feminista bat. Bani badukat astero idazten didan bat, eta bazpare fotopoia bat bidali baino lehen blokeatu indet. Orduan hemen kontua zein da? Feminista ezagunek ez dutela ikusten edo edatzen gure bezalako saioa, ez dutela ikusten, bestelako telebista ikusten dituztela. Bueno, neskak. Martxoak 8ko txioak edo emakumeak, Twitter erabiltzen duten emakumeen artean ez arrakastatxoak izatea, ez da tragedia bat, ez? Marrekatu. Baina ni eta ere naga influencerrak gara. Ba, gurratik ez gara txiki ingo, ez da? Ba, hemendik aurrera, futbola eta politika, Baina ez ETBek egiten duena pixkat disimulatzen dugu berdintasuna kanpainaren bat, eta gero prendaimean pilota gizonezkoena, eta konkiz bezalako saio batean bin matxirulo aurkezle, ez, guk benetan ekingo diogu honi, futbola eta politika. Aita izue, eta berriz ere hasi omen dia, ez? Garizuma dela eta aurrunaldia eteten duten kliniken aurrean errosario errezatzen horren aurrean ez dute hartuko inolako neurririk? Lasai! Urkullek bere agendan dauka, hori? Eta Pablo González kazetaria etxera ekartzea berriro, bueltan. Aizu eta, elitzateke erreferendum bat egin beharko honen inguruan? Baina ze parlamentutan, Gasteizkoan, Iruñekoan, Ezaztu, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban ere baditugula parlamentuak hautsa ez beteta baina badaude. Aizu ato, ez dut Ibai? Non dago? Marika, telebistan. Eskuiduan hau, larre gainen, gatu zen, sargote. Bizioso. Irudi politak esan genizuen, jongo ginera larre gaina, eta erakutsiko benula. Eta erakutsita, Gabon eskak! Gabon! Beharra, Kotxean juinean, gasolina Beharrezkoa zen ateratzea? Bai, beharrezkoa zen, jendeak sinisteko benetan egin genuela, ez da? Gure fama ona lurretik, botata. Gure fase? Bueno, Bonderbrarekin fama gorakatu egin. Zer bidiosa zaren? Bai, oso. Txoni kuadrilla, txoni kuadrilla, eharra izan zen, Bai, oso. Eharra izan zen, giro polita, jendea sano, jendeak gehien bat oinez eia gasolinan ezin da gastatu kotxean, ez da? Bai, abundio bezala ez, bere kotxea saldu zuela gasolina erosteko. Más tonto que abundio. Baina orain ikusten da azkarra izan zala. Olako zerbait egin beharko dute, bi kotxe duten etxe askotan olako zerbait egin beharko dute, bat saldu bestia erabili ahal izateko, zatik ez digute erresa jarri, Ja, eta gailurrera egitsi gara oraindik ez, ez? Osa, aukerera dijoa, no nola da kontua, zein behar du? Gailurraren anik ez. Gailurra. Egoeraren gailurrera. Bai, ez ados. Gailurrera, kotxez ere ez. Zenbat marrarako, ematen duen. Bai, hori ez, genialean hori, bi marretako iristen zait, gasolinarako. Lehen erdiaino guen bi marra. Bueno, hortxe uzte dugu. Eta hori Nafarroagoiko izin behar dute, gasolinain garesti. Ba, nik uste Nafarroagoiko, Jasmin, ez dakigu hau nola esan, amaikatik, baina bizikletan tokatzen zaizu joatea hemendik aurrera. Eta nora? Sakaniko lehengana! Eixo, Jasmin. Gaur Sakanara goaz, Altsasura hain zuzen ere. Altsasu, Nafarroa garaiko mendebaldeko udalerri bat da. Euskal Herriaren erdigunean dagoen Burunda Baiarakoa. Gainera, Ziordin dagoen Amarauna gune autogestionatua ezagutzeko aukera izango dugu. Orduan, azta, luzu zara margolaria? Bai. Zarezakigu artista zarela? Bueno, artista, zikintzen dituk lientzoak. Erlatiboa da, Ikazu, irakasle edo ikaslea zera?
Bietatik, bai. Klaseak emate ditut eta baita ere klaseak jaso bai. Eta ze estilokoa, Batez ere garaikidea. Gehien gustatzen zarean dantza garaikidea, baina baleta ere asko egiten dugu. Eta, bueno, pixkat okurritzen zaiguna, ez? Momentuan, bai. Eta kulturaz ari garen ez, ezin dut ezkutatu zuzare bertsolaria. Altsasu bertsolaria. Altsasun bertsolaria asko daude edo ez? Altsasun jaiotzen ari dira bertsolariak. Proiektu hori zer da? Hau, Amarauna. Amarauna? Gune autogestionatu bat. Eta nola sortu zen gune hori? Borroka ezazu gurekin batera, gu gerala sukarra. Sukarra atza izan genuna, neskak, zer moduz martxoak, zortziko resaka erraldoia? Bueno, aktoreantzat eta artisteentzat orokorrean martxoa da emakumeek lan egiteko hilabetea. Badakizu ez, sistemak hartzen dituenean bereak beleira bezala horrelako mugimenduak. Orain, momentu honetan, aktore emakumeok lan pila daukagu. Martxoa osoan. Eragina dauka, ez? Publizitate hona zerate. Bai, publizitate ez, baina oso kuriosa da, azkenean estrategia pixkat, ez dakit. Ez da oso sanoa edo zintzoa, ez? Programatu zazu, programatu emakumeak urte osoan. Efektuen maila iristea da oraindik ere, ez horrekontuz ez du xamarri biltzen gala, baina aizkorakadaren xka, za hori aktorek lan gehiago dutela, martxoak ez. Hemen jarri bako duke, baina ez bakarrik. 2008ko martxoaren sortzean. Aktore emakumeok. Aktore emakumeen. Eta ez bakarrik emakumeok, zientzilari emakumeok, emakumeo analistak, eta horrela egun hauetan egondu dira, agenda beteagoarekin. Egun hauetan, hortxe bakarrik. Hala eta guzti den, martxoak 8 traola, emakumeen langilean nazioarteko eguna, emakumeen eguna, traola ezberdinak ikusi ditugu. Jendeak jakingo du, benetan martxoak 8 zer den ez dela zoriontzeko egun bat. Hori da, ez dela zoriontzeko egun bat, zoriondu nahi baituzue oso ondo, baina maiatzak 9 ere, eskerrik asko zoriontzeagatik, baina nondik dator martxoak 8, ez da hori da galdera. Zetatik erdira, atletik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Martxoak 8, ekinek ongi esan duen moduan ez da ospatzeko, ez da jaiegun bat, ez da zoriontzeko egun bat, ez bakarrik hori. Eta aldarrikatzeko eta oraindik ere tamalez esateko asko dugula lan egiteko emakumeok eta oztopo asko salto egiteko, ez da neskak? Bai, eta, ospatu... Ospatu ere ospatu, Jaia bai, borroka ere bai. Bai, nik ez dakit ze pentsatu batukadez eta gauzerietaz. Batukadak ez ditut aipatu, nik. Ez nik aipatzen ditut. Nik, bai. Baina, ez dakit oso ondo ze pentsatu. Ze berez, Almudena Grandesek ere esaten zu ez, alaitasuna bada borrokatzeko eta oso arma potentea izan daiteke alaitasuna, baina ez dago seguru. Dantzan agertzea eta alaiki agertzea zerbaiterako balio duen. Ni ados nago, batukaden... Kritikan. Kritikan baino,
erritmoa eramateko akaso gehiago trebatu behar dugula oiuka, edo behintzat aldarri batzuk ozen ez, ahozkatzera, ze askotan ahozkatzeak ere laguntzen duelako, baina tira. Ikasleak edo nola ere batukada gabe atera ziren martxoak 8 goizen. Batukada gabe, baina indartxo, gure ikasleak on fire. Ikasleak kalean jota zu eta emakume langileak ere hortxe. La otra que fue abandonada con un hijo y cuando se enfermó tuvo que mandarle un hospicio. Esto va por mí porque a los 15 años me... Eta hortxe ikusten ari ginen eta emakumeak ere kalean non nahi, Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, antxe. Plazara atera garela, gure eskubideak defenditzeko eta bereziki erraiteko gure aizpek eta amek eraman duten borroka segitu behar dugula egiazko parekotasuna eta egiazko jendarte antipatriarka edo patriarkala ez dena izanen lortzeko. Eta bereziki aurten hauteskundeak dira Frantses-Estatuan eta sekulan baino gehiago nahi dugu plazara atera erraiteko aniz badela egiteko eta hitza hartu behar dugula, segitu behar dugula hartzen gure eskubideak lortu arte eta bestelako jendarte bat lortu arte. Iparraldean hortxe ikusi ditugu emakumeak ere eta gainera giro dute, hauteskundeen atarian daudenez, bada giroan ere zertaz hitz egiteko, baina hitzen dugu urrengo saioetan ere. Bai, eta hauteskundeekin batera bestelako eztabaida edo behintzat baldintzatzaileak ere bai. Ez baita gertutik jarraitu gabe uzteko eztabaida batetik, emakumeen eskubideen aldarrikapena, baina generoaz araindi, bai, transgenero egoeran edo eta identitate prozesuetan dauden personen eskubideak aintzat hartzeko, eta beste eztabaida interesgarria, generoa eta klasea zerk baldintzatzen du zer, eta atentzioa eman diguna, Ibaetako kampusan Donostian ikusi genituen zenbaitzu adierazpen. Irudiak hortxe izango dituzte, realizazioko lankidek, eta hor jartzen duenaren arabera, klase borrokak emantzipatzen duela, ez aldiz, feminismoak. Nola ikusten duzu? Ze oso eztabaida interesgarria da, eta akaso irakurketa batek ez digu balio gora guztietarako, baina edonola ere, gure posizio zuri Europar honetatik eta ikusita Europako feminismoaren tradizioaren nondik datorren zentzua badauka, ezta? Egia da 60. hamarkadan antzerako eztabaidak gertatu zirela, ezta? Bueno, orduan berriz dator. Zerbait esateko hori? Gustora entzungo nituzkela hori defenditzen dutenak, nik ez dut zalantzarik emakumean, emanzipazioan, feminismoak ezinbesteko papera jokatzen duela, beraz gustora entzungo nituke hori idatzi dutenak, nondikan iritsi diren ondorio horretara gure eskualdean, Bidasoa eskualdean atzo bai iparraldetik Urruña Biriatu eta Hendaia eta bai Irunta Hondarribiko zeak Hendaian egin genuen topagunea eta oraindik izenik ez duen plazatxo bati Kaxilda Ernaez izena jartzea proposatu da. Hendaiako udala tamalez ez du onartu, baina gogoratu dezagun, Kaxilda militante anarkista izan zala,
borroka asko egin zituela, espetxe ezagutu zuela gerra aurretik ere, emakumeen eta langileen borroka uztartzen zituen emakume bat zala, eta Donibane Lohitzune lurperatuta dagoela, hila arte ez zuela eten borroka horretan. Anarkista zen, borroka sozialismoa edo anarkismoan sinisten zuen bete-betean, baina ezinbestean emakumearen borrokari lotuta ikusten zuen, beraz, hoiek jarriko nituzke Kaxildarekin eztabaidan. Kaxilda bezalako emakumei ore eta eskerrak horrelako milaka eta milaka egon direla, eta feminismotik borrokatu daitekela eta etorkizuna ere eraiki daitekela, baina honetarako eta martxoak 8ko nondik norakoak azaltzeko ditugu gure emakume analista zoragarriak. Bat, Estilinares. Bedi bezala, martxoak 8 da egun bat non batez ere egiten duguna da konektatu beste lehen zeuden emakumeengan eta berriro gogoratu egin dutenak, eta azken finean hemen gaudenok eta daukagun posizioa eta daukagun eguneroko eta gaurko egoera da lehenetik egon diren emakumeak pixka bat gogoratuz eta erdigunean jarriz. Baita ere da beste egun bat alde batetik hori gogoratzeko eta beste aldetik errebindikaziorako, orduan erdingunean oraindik ere ipini behar ditugu hainbat gauza eta hainbat erronka ez dauzkagunak oraindik ere, ez da sortatuta, asko hitz egin dugu, gauza asko egin direk eta egia da. Baina beste aldetik gaude bizitzen kultura simulakro batean, non badirudi gauzak aldatzen direla, baina putzuan eta hor sakonean daudezen oraindik ere hainbat erronkak oraindik ez ditugu aldatu. Alde batetik zaintza aipatu egin duzu, hor zaintza, hor oraindik ez da hainbeste gauza dago, zaintza hitzea egitearren, nola zaindu alde batetik gure buruak, gure limiteak, gure erdigunean ipintzen, zaindu adibidez, beste erlazioengatik, erlazio violentoengatik, baita ere nola zaindu beste pertsonengan, beste pertsonei, nola zaindu sistema, nola zaindu estatua, nola zaindu, daukagu oraindik ere erronka asko, eta beste aldetik elkargurutze ikuspuntu hori nola txertatu zen, eta lehen aipatu egin da moduan egia da, gogorazten ditugun, hainbat emakume, baina normalean gogorazten ditugun emakumeak izaten dira, oikoak direna, emakume mendebaldekoak, txuriak eta hortatik, elkargurutze hori ipintzea eta nola suertatu martxoak 8ko horrelako egun batean hainbat, anistasuna eta anistasun hori baita ere erdigunean ipintzea eta akordioak ailegatzera, nik uste dut baita ere dekogula erronka oso zail bat, nola emakume desberdinak, eta azkar hitz egiten dugu emakumearen eguna, eta, emakumeak anitza gara, emakume desberdina gara, eta hortatik egun hau, emakume desberdin eta anistasun horiek nola ipini erdigunean eta hori, diskriminazio desberdinak direlatan nola suertatu eta nola akordioetara heldu eta nola emakume desberdin horiek eta nitz horiek ikusteraztu. Hor dago uste dut aurranka oraindik ere garrantzitsu bat. Eta hoxe Maialen Freira kazetari feministaren analizia. Niretzako oso garrantzitsua da, zaintzaren asuntua bai salatzea, hemen Bilbon adibidez eskatu behar da zaintza sistema publiko eta unibertsal bat, eta gisa da emakumeak garela zaintza sistemak lan egiten dugunak, baina ze emakume lan egiten duten zaintzan, emakume migranteak, errekutsu gutxiko emakumeak, hori salatzia bai oso garrantzitsua da, eta nik adibidez, egisa da pausoak eman ditugula aurrera, nik adibidez akordetan naz, jala 5 edo 6 urte, egun honetan, igual hainbat gizonek zoriontzen gintuztela, zorionak emakumea guna dela, eta ni zan, ez dut nahi ni zoriontzia, ni errespetatzia nahi dut. Eta hori, dirudienez, aurrera pauso bat eman da horri buruz, baina gaur, barregura ematen ez hainbat eta hainbat enpresa sare sozialetan morea jartzia euren logoa eta gero zer egiten dute, ez dute zebez egiten emakumeen berdintasuna lortzeko, aurrera pausak daz, baina bai erronka asko ditugu. Benetan interesgarria Maialen Freira zen analizia, berak esaten zituena. Eta gizon langilearen nazioarteko eguna noiz? Ni proposamenak badauzkat. Bai, 23F, Pilarika... Barkatu, hartuta dago azaroak 19 duzue gizonen nazioarteko eguna. Eta zer ospatzen da? Ez, konkretuki zer ospatzen da? Fotopoia eguna.
Gizonen artean fotopoia eguna. Inork irudikatzen du osasuntsu daudenen eguna, aberastasunaren kontrako eguna, edolako zerbait. Osa, honek zei zentzu du. Ez dakit baino neia buru geratu zait azaroak. Azaroak emeretzia. Azararen 20aren bezpera da. Hori ere, ezin da aztu. Bai, ezin da aztu. Proposamenak orduan badauzkagu. Proposamenak baditugu. Fotopoia eguna, 23F, Pilarika, eta egun horretan, sarrera bikoitza edo doan, ez dakit non. Gauza horiek non erabakitzen dira, onun. Onun. Naziarteko, bueno, hor, erabakitzen dira. Hor erabakitzen dira, esan, etzerpegirekin dijoa inor, proposatzera, izue, nik uste, gizonen naziarteko eguna ere, egon beharko luke. Nik onun ez baino, komentzitu nago borrel ze gusto ongo litzatekin olako batekin. Baina, bueno, hor uzten dut. ¿Por qué no le borrel? No sé. Baina, bueno, ez Hoi erki bizia, ez dugu publizitaterik egin da. Ez du aipatu. Fotopoiarik ez, borrel ez da. En fin, guazen beste analizi sakon eta txukun batekin, Maider Galardi. Tantea dela kazetari emakumeak segitzea, ekarri ez zerrenda bat. Amagoia Mujika berriakoa, Ane Irazabal, Letizia Álvarez, Nuria Garrido, Patricia Simón, Irene Sabio guztiak gaztelaniaz segitzeko. Uste egiten dutela kazetaritza oso arduratsua, egiten dutela kazetaritza bat ez dena oso ohikoa ere olako gerrako responsalietan. Ez da personalizatzea, baizik eta kontestuen eta testu inguruan jartzea eta ituan jotzea. Zerrenda horretan epatu dituen kazetariak Maiderrek Ukrainako bidali bereziak dira, Ez pentsa orain ahaztu ditugunik Euskal Herriko gainerako emakume kazetariak, hemen baude batzuk. Eta ze esan nahi nuen, bai, izena Maria Gorosarri. Metakazetaria. Bere liburuak edota ikerketa lanak irakurtzen badituzue, ziur zerbait gehiago ikasiko duzuela, baina gauza konkretu bati buruz galdetu diogu Maria Gorosarri metakazetariari. Zertaz, zen ora lantzen dira emakumeok sufritzen ditugun, emakumeenganako indarkeria estruktural horrek baditu adierazpide ezberdinak. Eta batzuk, auzibideak badira. Kote Kabezudoren auziaz zerbait badakizue? Edabidetatik jasotakoarekin ze kokapen duzue? Ez zaizu iruditzen beste behin ere asko luzatu den auzi bat dela, akaso biktima kopuruari ez zaiola behar bezala erreparatu, egiturazko eraso sistematikoen biktima izan daitezkelako? Kote Kabezudoren auzia, eta niretzat hori ere eredugarri da, behitu ze salaketa den, zeintzu diezan egindako eta berari leporatzen zaizkion delituak, eta hala ere zigorra zen izango da. Zergaitik Espainiako legeak bereizten dituelako abusu eta erasoan artean. Abusua izango litzateke gure ohorean eragiten ez da bana, eta horrek esan gure da, lo gaudela edo drogatuta gaudela bortzatzen gaituztela, eta alderantziz erasoa indarkeria dagoenean. Eta kasu honetan, epaileak eta legeak berak aurre ikusten dau, Kote Kabezudoren lekukoek kontatzen dutena, hor ez dagoela indarkeriarik. Horregaitik iruditzen zait, indarkeria matxisten aurkako aldarrian gaur egun proposadala eta danok batzen gaituen gaia dela. Hitz egin dezagun argi, ezta? Batzuetan min egiten dute horrelako gauzek, Kote Kabezudoren epaiaren inguruan pixka bat ari da pasatzen horrela azkar xamar eta horratzean dagoena eskandalo absoluto bada. Salaketa asko, bortxeak eta kasuak adin txikikoei, ez adin txikikoei, urtetako ez bakarrik Kote Kabezudo, baizik eta hor esaten zan inguruko jende mordo bat. Ezakite, batzutan ematen dugu, ezta? Hitz egin dezagun, baino hitz egin dezagun. 10 urte daramatzate borrokan, ez? Kontua da gainera, Kote Kabezudo lanean ari zen urte haietan soe zegoela, den elorza zegoela alkate, eta orduan, esaten duten ez, oso harreman hona zaukaten, ez? Orduan, hor argita garbi egon da, estali dute nolabait gertatutakoa. Baina emakume piloa dago hor sartuta, aktoreak ere bai, aktore lagunak ere bai, eta ikaragarria da. Zuk zerbait azaleratu nahi izatea,
eta oztopak eta trabak topatzea, ez? Ez da erresa horrelako egoera bat bizi izan duen emakumezko batentzat esatera niri hau gertatu zait, baina ausartzen zarenean ere, oztopoak bestik ez dizkizute jartzen. Ez dizute sinisten, zalantzan jartzen dute behartua, zenbateraino behartua sentitu zean, edo zuzean horrelako biziosa horrelako gauza gustatzen zaizkizunak. Zu errudun sentiarazten zaituzte berriz ere, eta gaina inbeste luzatzen da prozesua bera, ez? Biktimen erreparazioan eskubidean non geratzen da. Bai, atzo biktimetako bat gero ekortzen nion, hori ez, 10 urte eta gero orain berriro ere. Orain kontatu zazu berriz ere. Berriz ere eta kontatzea da berriro bizitza. Berriz zauriak irikitzen. Baina berriro ez da, botere harreman bat, bere garaian kotekabezudok zaukan boterea handia. Ez bera bakarrik baizik eta esan dezun establishment hori ez da, inguruan zaukan jende boteretsua, politika arloan eta beste arlo guztietan, eta oso jende boteretsua, orduan botere harreman batetik eta emakume mordo bat, hor bere menpe lana bilatzen edo etorkizun bat egiten edo dana dalakoa, eta 10 urte beranduago oraindik ere esaten ari dira, oraindik bere botere zea hoiek, beso luze hoiek irauten dutela ekine. Bai, eta kazetaritza ikuspuntutik gainera oso interesgarria da aztertzea Iruñeko taldean egindako bortxaketa hura nola aztertu zen, nola kudeatu zen, erakunde publikoak berak nola kudeatu zuen inguruko adar ezberdinak zituen auziak, batetik biktima bera hartatzea, biktima bera babestea, berriz ere ez erasotua izateko, zuhurtzi asko neurrien bat hartu ziren, besteak beste orduko irudiak publiko egin zituena ere zigortzeko bidea ere bururaino eraman da. Kasu honetan biktimak badirudi kontrako egoeran daudela, nahiko babesgabe, eta ziurrena oraindik ere urte guzti horietan egindako edo bildutako material fotografikoak hortik zehar segituko du. Ez zelako legez kanpoko euskarri edo ikusentzunezko bat, kasu honetan profesionalki bildutako material baten barruan dagoelako kontu guzti hau. Horri erantzi beharko genioke, urte guzti hauetan nolatan salaketa hauek biderkatzen hasi ziren ezkeroztik, ez den apenas ezer mugitu, eta mugitu den kontu handiena, Odon Elortza alkate izandakoak berak sustatutakoa izan da bere izen ona garbitze aldera. Beraz, ikusteke dago halako auzien atzean zer dagoen, ezta? Aipatu izan dugunean atzean kloaka horiek aipatzen ditugunean zer dagoen, ezta? Egia da Mexikora joan ezkero zer nolako krudelkeria gertatzen den emakumeen gana, ezta? Desagertutako emakumeak jakinda euren egoera heriotza eta heriotza krudelena izango dena desagertuak egunero diren heinean, gu ez gara bizi aparteko errealitate batean, baldintza hobeagoetan bizi gara, baina halako gauzak gertatzen dira. Interesgarriena batetik gertatutakoa behar bezala argitza lehenbailen, ikusten delako hemen gertatu dena sistematikoa izan dela, eta ez dadila izan salaketa gehiagonen zain egotea. Modelo agentzia oso ezagun bateko langilea zen gizon hau, Donostia bezalako hiria oso txikia da, eta akaso zerrenda hori uste baino askoz luzeagoa da. Baina hemen kontua zer da, emakume eta garai hartan adingabeko emakumeak ziren horiek euren lekukotza frogatutzat ematea, ala gertakari hau aireratu den heinean, muinera joatea. Eta txaponekin bukatu dut, ze Mexikotaz ere itzingo dugu, eta pixka beste zera batek. Ez baino esan dugu hasieran, garrantzitsua da gai batzuen inguruan ozen, eta lasa hitz egitea, ze batzutan ezakitauak edo isilune handia daudelako, baina hitz egin behar da. Baina ekinek esan duen bezala mundu zabalean ere ospatu dira. Egun hauetan, bai martxoak 8, bai eguneroko emakumeen borrokak, eta bai, ekinak ziren bezala Mexikorekin konparatuz edo beste hainbat herrialdekin benetan feminizidioak basatiak direnean, zer esan, baina horrek ez du esan nahi bata edo bestea, azken finean emakumearen aurkako indarkeriaz ari garelako. Baina, pixka bat ontaz hitz egingo dugu, baina animo pixka bat emateko, azkenean ere serki himno bat bihurtu zen Vivir Quintanaren abestia, Canción sin miedo, eta hori da nahi duguna, beldurri gabe. Soy la madre
las compas marchando en Reforma, por todas las morras peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando en Tijuana. Cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida. Que resuene fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida, que caiga con fuerza el feminicida. Feminicida, aipu txiki bat eskatuko dizuet esan dugulako latza delako munduko hainbat herrialdetan gertatzen dena, baina Mexikon Juarez, Ciudad Juarezen ez da, feminizidioak desagertzea egunero minuturo zenbat eta zenbat emakume. Bai, kontua da, feminizidio hitza oso berria dela. Igual azken 10 urtetan edo erabiltzen dugun hitza dela. Baina feminizidioa emakumeak bereziki emakume izateagatik hiltzea beti denek existitu izan da. Eta pozgarria da izena jarri izana, ez? Tipifikatzea nolabait, emakume izanagatik arriskoan zaudela, heriotz arriskoan zaudela. Eta hori, bakarrik. Aipo, zuzena. Eskerrak badirela beste bi emakume libre abestiarekin etorri dinenak gu pixka bat animatzera Izaro eta Belakoko Kris. Begirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun bihurtzen nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan. Aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen. Ukitzen den gorputz oro, mintzen den bihotz oro da nirea. Ustelduko zaitut, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitut, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usteen kontra. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun bihurtzen nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan. Aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen. Bizi nahi du libre, bizi nahi du
Izan nahi dut libre, izan nahi dugu libre. Mari Carmen Aiastui, izen hori esan da, Monzon Ganuza sariak, Mari Carmen Aiastui. Bai, aurten aipatu genuen aurreko batean, Monzon Ganuza, Telesforo Monzon, eta Maria Josefa Ganuzaren izenean ematen, Bergarako udalak ematen duen saria aurten, Jose Luis Elkoro eta bere emazte, Mari Carmen Aiastui emango ziotela, Jose Luis Elkoro oso ezaguna da Euskal Herrian. Jende gehienak ezagutzen dugu, eta Mari Carmen emakume askori gertatu zaion bezala atzean, itzalean gelditu izan da. Beraz, bazan ordua argitara ekartzeko eta hemen daukagu, ezagutu dezagun pixka bat. Jose Luis Elkoro Unamunok eta Mari Carmen Aiastui Agirrek Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute. Euskaramin eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean aritu dira beti. Bergarako udalak bigarren Monzon Ganuza sariarekin aitortu nahi izan die egineko lana. Lehenengo, sorpresa. Ni behintzat esan eman baina zergatik, kriston sorpresa izan zen guretako, eta baina, zuek egin duzue, hainbeste gauza egin duzue etxe horretan, eta, ondo, oso posik eta oso ondo. Zergatik telefonon etxe hori lan asko indu. Indu tokaudalako, laguna zielako, ez du pentsatzen indugula ezer berezirik, baizik tokatzen baldin bajan zutaztu lagun baldin baza, ez dago besteik. Etxe hori badakizue nola konfinauta egon zen, eta jausten zeon, teilatua jausten zeon, eta orduan Jose Luis alkate zeonian hartu zeben erabaki bat, behintzat teilatua konpontzeko, mantentzeko etxia. Eta, aurra konpondu zen, baina etxia oin gelditu da, eta gainera gauza bat oso importantia. Etxe hori gelditu dela herrian dako. Eta horrekin bai borrokatu daula. Hori etxe hori herrisa eta euskeran dako da. Eta ze oroimen dauka, pasatzen nahi zenean beti gogoratzen nire Maria Josefakin. Mari Carmenek harreman estua izan zuen Maria Josefa Ganuzarekin. Bizipen asko zituzten komunean, horrek batu zituen eta hitza asmo gogo eta nahi gabe partekatu zituzten. Maria Josefak lagun eta sustengo izan zuen Mari Carmen. Eta gainera Maria Josefa telesforo egun zenean, etorri zienian eta gero juntzan hilabete egon zan kanpuan, mitinak eta gero eta bezala Maria Josefa egon zan gure etxian loiken. Mari Carmenek Bergarako ikastolaren sorreran parte hartu zuen Elkoro senarrarekin batera. Arriskuak onartuz, seme-alabentzat klandestinitatean egiten zen irakaskuntzaren alde eginez. Guk dauku lau seme-alaba. Orduan ikastolik zeon. Orduan hasi zen movimiento Euskal Herriko ikastola bai, ikastola ez, eta hasi ginen ikastolan ni movimentuaretan ez nintzen egon, baizik, Inigo eta Kristina ikastolara jute zien. Hemen ez zion ikastolaik eta jute zien pisu batera kasino goixan zeon habitazio batzuk, nik uste pupitreipez, nik uste lurrian hasi ziela, ez dakit nola, baina jute zien ara. Movimentu hori izan zen oso importantia. Utopikoa aurre izan zen. Utopikoa, ikastola nasuntua. Nola hasi zen ikastola hemen. Aura bai izan zen, movimentu ezekion prestatuta genden eramateko, prestatuta ez. Eta hola ziginen eta begira ze gauza utopikoa, hemen andereño batzuk egon ziren oso importantiak eta nik usteot arek zeukela, are emon biajakoela premisua. Bai Aiastuik bai Elkorok euskara lehen lerroan jarri dute beti, baita Elai familia enpresan ere. Eskondu ginean, enpresa sortu zen, Elkoro Aiastui. Elai bezala. Eta oin, begira, oin dana euskeraz egiten dabe, enpresa horretan. Den euskeraz. Senarrak enpresan egiten zuen lan Aiastuik ordea etxazpiko dendan, lau seme-alabak zeintzaz gain. Gure etxazpixan zeon denda bat nire gurasoena. Nik etortzen nintzen dendala lanera. Eta sekul dago seme-alaba. Orduan, imaginau,
Jose Luisek ibilbide politiko oparo eta luza izan zuen eta Mari Carmenek ibilbide horri bide eman zion, ondoan eta albotik babestu zuen. Askotan kide gisa lanean aritu zen eta noski espazio pribatua deitzen zaionaren arduraia osoa eraman zuen. Lehenengo Jose Luis izan zen Alkartunaiko, hemen egon zen Alkartunai, soziedade bat, erok ekarri zeben lehenengo ambulantzia, inzeben kriston lan Alkartunaien bai, eta handik irten zen alkatetzara. 2 legislatura inzeben alkatetza lehenengo eta gero bebai berriz. Ni, de todas maneras, esaten dut, ni politika segidu indot, martxa, por ejemplo, Euskal Herria lehenengo kilometruak eta orduan danera jute ginen. Baina herri honetan espetxa eta erbesta pairatu behar izan dutenen eta hauen zeniden etengabeko sostengo horietako bat izatea tokatu zaio Mari Carmeni. Senarra 2 aldiz sartu zuten preso, herri batasunakoa izateagatik lehendabizi eta gero Egin egunkariaren enpresa editorearen administrazio kontseiluko lehendakari izateagatik. Mai nazionaleko asunto horrekin eukitzen bai juntzan kartzelara lehenengo. Gero hanin zeben 2 urte. Gero berriz zehonda egineko roluakin. Izan zen oso gogorra eginekoa bebai, porque kartzela oso gogorra, baina epaiketia oso gogorra izan zer. Sufridu ginoan asko bai egineko roluakin. Gero kartzela, gero lehenengo asuntua alkalakoa bebai, hori ez da ipatzen, baina hori oso gogorra izan zen. Neri deitu zoztan, junzienian kredenzialak hartzea Madridera deitu zoztan, bueno, hartu du kredenzialak eta oso posi gaude eta oin goia zafaltzea. Horrek izan ziren azkereko hitzak, berakin telefonos. Eta gero ditzen dozte, que les han tiroteado y no sabemos cuántos hay. Hoy se izan aurra. Tremendo. Horregatik esaten dut eta hori beha aipatzekoa da, lehenago. Osea, sufrimentu bai eugaula. Eta zenba bider, etxetik be kanpo. Presoen zenidekin ere oso implikatuta egonda Aiastui beti. Nik asko egin dut kartzeletara. Bidaiak kartzeletara. Betidanik segidu dut, gero egon zan baitan beste seme bape bai, Almerian, egon zan 3 urte, bat Munitzen eta 2 Almerian, eta gero kartzela guztiak, Espainiako kartzela guztietan egon naiz bai. Segitzen zenidekoa naiz. Zenide. Eta gaur egun nola ikusten du egoera? Ondiokan motxilia puska kargauta daukula. Ondiokan be. Ondiokan duzko hor, 100 piku, preso, eta hori da motxila. Motxila badaukula. Ez da askatasunik hori baino, karri mitxu etxea. Eta bueno, lortu da Euskal Herrian egotia, zergatik begira, hemendik juntzeike Algeciras-era. Hartu autobusa Gasteizen eta Algeciras-era, joan. Eta han bizita 20 minutukoa, eta buelta etxea, eta horre bidai horrek oso luziak eta txarrak izan die. Xamurrapal behar denerako beti prest, beti horri izan da Mari Carmen. Aiastuek zein Elkorok biek eutsi diote erronkari, Euskal Herriarekin konpromisoa bizitza osoko lan eginda, maite duten herriari beren onena emanda. Eta orain beste gai bati utziko digu Ukraina hain zuzen ere, baina eskerrak Urkullu gure lehendakaria hortxe dugula, Lidelek babestua gainera detaile ikeragarrien bat, Pablo González eta gauza guztia kudeatzen. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Karri bat. Esan dakoa, Lidelen babesletza, agian jogurren bat doainik, Ondorioak larriak dira eta larriak izango dira. Ondorio horiek familiei eta jarduera ekonomikoari eragingo diete. Ondorioak larriak izango direla. Zei kontatzen pixkat? Politika publikoen bidez, gizartean eragina arintzeko neurriak hartuko ditu.
Hombre, ongi legoke agian, ez dakit, gasolina, olako gauzak nazionalizatzea, argindarrak, bueno, zesango izu bat nik, Urkullu? Euskaltel? Bestetik, ekoizpenaren kostua handitzen ari da. Energiaren eta lehen gaien prezioen igoeraren ondorioz. Hombre, igoera bai, baina akaso zeozer egin dezakezu hori arintzeko, ez da? Egoera horrek eragina du logistikan, garraioan eta elikagaien sektorean. Ze etorkizun beltza datorkigun, Ze etorkizun beltza datorkigun. Ez dakit, ja Urkullu hitzik gabe geratu da, nire bai, zingo diogu ba. Ja, pentsatzen, zeozer gehiago esango aldu ganorazkoa. Murrizketak eta lehendikan ere bazo dela, gerra hasi baino lehen, eta horrek, bapatean gerra hasi da, eta orduan, aplikatzen ari dira, lehendikan ere esan dako. Bapatean, argindarra igo da pila bat Ukraina, gasolina igo da pila bat Ukraina, legamia igo da pila bat Ukraina. Ez baina itxoin, Urkulluk musukoa zeraman, ala ez? Ez dakit Lidl bakarrik ikusi dut. Baina hau da kontua, kontuatu zate? Ez que Lidl ikusten, Lidl... Badauka. Musukoarekin ala gabe. Baina egia da Lidl koloniak. Musukoa bazeraman, nik pentsatu dut agian otezala Putinek zentral nuklearren bat erasota babesteko, zeratik Urkulluk esan du, ez? Umeako, minbizi gutxigo izan dutela pandemia garaian, musukoak babesten duelako, beraz, musukoaren defendatzaile sutsua da, Nik benetan zalantza existentziala daukat. Hau egin eta gero, eta Lidl agertu eta gero, panifikadora bat oparituko oteziotan? Ez dakigu. Irabia gaino. Ez dakigu, baina gauza importanteak datoz. Nola da, Twitteren nola jartzen da? Gauzatxoak datoz. Gauzatxoak datoz. Beti datoz gauzatxoak. Bai, beti datoz, ez? Naroa? Beti datoz, gauzaik importantena zer da hemen. Ez que nahi du bere buru ondo itxen. Bora bildu ingo dugu. Zer dator? Ekil doktorea. Politikaz hitz egingo dizuegu gaur? Ere bai. Eske benetan, jagoismo kontzeptua gero eta gogoko dut, ez dakitzuek, plato honetan futbola ez dute asko segitzen, baina nik zertxoait bai, jagoa Arrasate, Osasunako entrenatzaile berretsi berria. Posible, estoy habituado a hablar en ruedas de prensa y eso, pero desde un atril no, me siento un político, pero yo no voy a mentir. Y... Mesedez efektu hori, txalo efektua, oraintxe bertan eta efektu behar bezala erabiltzeko guazen berriz ere entzutera. Posible, estoy habituado a hablar en ruedas de prensa y eso, pero desde un atril no, me siento un político, pero yo no voy a mentir. Y... Eta kitxo, ze behar du Euskadik, Jagoba Arrasate bezalako gehiagorik. Eta bukatu da. Ekil doktorea, ez duzu pentsatuko honekin gaurko soldata irabazi dezunik, ezta? Bueno, soldata, esan nahi duzu maitasunean, ezta? Maitasuna jaso eta... Maitasuna jaso eta ekin. Ekil doktorea berriz ere. Ukrainako gerra salatuko ote genuen martxoaren 8ko manifestazioetako aldarrikapenetan gizonezko zenbaitzuren eskaera edo agintzeko behar hori, baita egun hortan bertan. Ba ez, hori ez da izan aurtengo martxoak 8an gertatu den gauzarik nazkagarriena. Izan ere, Ukrainan bertan, hauxe, ikusi dugu, bertan errepide kontrol edo danadalakoa den honetan. Fake newsa izango ote da, baliteke, baina nazkagarria dela, zalantzarik ez daukagu. Ze egun ederra, zure bikoteari, ezkontzeko eskatzeko egun ez da.
Aizue, emozionantea ez da, Ukrainako gerra. Arreta deitu didana zera izan da, ez al daude miliziak bertako herritarrak babesteko? Zertara dator beraz herritar zibilak halako errepide kontroletan geratzea. Ez ezkontzeko, eskatzeko zela. Ez daki zer esan. Ez ote ditugu irudi batzuk bakarrik jasotzen eta akaso populazioaren egoera benetan zein den ikusi. Edota Ukrainan azken urte ez urrutikoetan gertatu den gatazka zibila eta egondu diren heriotza eta jazarpen guztiak. Edo nola ere, ze gaizki dagoen kontua Ukrainan, munduan, eta martxoaren 8 honetan ezkontzea okurritu zaion buru horren barruan. Orain bai, bukatu daikile. Eta ikusten ari gara zenbat emakume analista ikeragarri onak ditugun eta beste bat ikusi duguna munduan zehar hainbat tokitan, orain Euskal Herrira bueltatu dana berriz ere, baina Ukrainan egon berri da Ane Irazabal. Egunak pasatzen diren inean, Errusiarrak hiri nagusiak inguratzen ari dira, eta orduan hiri horien barruan daudenentzat gero eta zailagoa bilakatzen ari da ihes egitea. Ondoko herrialdeen erreakzioa oso ona izan da oroar, hasiera batean ateak irekita erantzun diete Ukrainako errefuxiatuei, beste herrialde askotako errefuxiatuekin gertatu ez den bezala azken urteetan, izan ere gogoratu behar dugu Europa ekialdeko herrialdeak izan direla 2015ean eta 2016ean ekialde hurbileko errefuxiatuei ateak itxi zizkieten lehenak. Kasu honetan oso ondo erantzun dute, Polonia izan da gehien jaso dituena, Eslovakia, Errumania, Hungria eta Moldavia. Zer gertatzen da, gero eta ukrainiar gehiago konturatzen ari direla, krisi honek luze jo dezakeela. Eta ez dute, ez Ukrainian, ez Moldavian, ez Eslovakian, ez Rumanian geratu nahi. Eta orduan asko eta asko ona Berlinera iristen ari dira, Alemaniara iristen ari dira. Uste dutelako Alemanian aukera bat izan dezaketela, bizitzari berriz ere ekiteko, lan bat aurkitzeko, azkenean esan bezala, krisiak gehiegi edo luzegi jotzen badu, alternatiba bat izan dezaten, ez? Orduan, ikusten ari gara lehenengo, hau da, muga egiten zuten herrialdeak izan zirela, hasieran erantzun bat eman zutenak, eta gero poliki fluxu hori mugitzen ari dela beste herrialde batzuetara, baina zalantzarik gabe, 1,5 milioi pertsonen inguruan hitz egiten ari gara, soilik 10 egunetan, hau bigarren mundu gerratik egon den errefuxiatu fluxurik handiena da hain denbora gutxian. Euskal Herriratu dut Ane Irazabal, oraindik Berlinen dago, musu bat hemendik berari ere. Baina, esan dakoa, Ukrainaren inguruan iritzi asko entzuten ari gara, baina pixka bat iturrira joan behar benetan jakiteko antzen bat gauza gertatzen ari diren, eta hoxe Maider Galardik egin digun analizia. Ni bai nahiko nukein azpimarra bat, eremuan bertan ere badaudela emakumeak segurazki soldadu sartu dienak beraien borondatez. Uste, hoien bizipenak ere hemendik urte batzuetara jaso beharko ditugula, eta baita ere nola, eta ja hainbat albiste jaso ditugu ez, bai bateko eta bai besteko emakumeak nola erabiltzen ari diren gerra arma bezala, beste gudu zelai bezala, eta nola bortxatu dian emakume asko zet importantea dela kazetari emakumeak segitzea, ekarri ez zerrenda bat. Amagoia Mujika berriakoa, Ane Irazabal, Letizia Álvarez, Nuria Garrido, Patricia Simón, Irene Sabio guztiak gaztelaniaz segitzeko. Uste egiten dutela kazetaritza oso arduratsua, egiten dutela kazetaritza bat ezana oso ohikoa ere olako gerra korresponsalietan. Ez da personalizatzea, baizik eta kontestuen eta testu inguruan jartzea eta ituan jotzea. Testu inguruan jartzea, ez da erreixa batzutan testu inguruan jartzea jasotzen dugun informazio, desinformazio guzti horrekin? Nik ez esango nioke. Ezkontzeko eskatu izan balitz, ez esango nioke, argita garri. Zein okurritzen zaio, ez? Horrelako drama badagoen tokian, horrelako aukera aprobetxatzea kamera guztiak. Kontrol batean, ze polita, polizi kontrol batean. Eta batez ere sustori pasaraztea. Osa, zaude hor kotxaren kontra horrela, eta tortzen du tipoa, ala porai. Bai, bizugarrian. Bai, imaginatzen duzu zuen burua.
Baider Ez dakizula zartakoa eman eta ze planetatara zehazki bidali. Hori esan behar nizu, Hori zartakoaren indarraren arabera hautatzen duzu planeta. Ezta? Izar sistema edo... Beldurtutan induzun, esan dezunean ez dakizu zartako eman edo, eta esan dut nola, ez dakizula zartako eman, baina bale, gero planetaren azeazu dezu eta hor ulertu dugu. Bai, batez ere kokapena, ezta? Kosmosean noraino bidali. Edo nola ere, garbi dagoena da, eta kaso hemendik egin genezaken analisia zera da, Ukrainako gerra hau, gerra mediatiko eta zibernetikoa ere badela, eta zibernetikoa sare sozialei dagokienean, gero badagoelako, ez, azkenan digitalizazio aro honetan, gerra ere puntu ezberdinetan nola gauzatuko den, baina egia da mediatikoki eta sare sozialetan nola kudeatzen ari den guzti hau, eta gure egunerokoaren parte badela. Propagandak inoiz baina indar gehiago duz edozein... Propagandak eta zensurak, bestalde, Bi gauzak. Gauza asko ezin ditugu irakurri, Andorrakoak ez da gara egiten, behintzat, Bai. Twitterren. Hori da, hori datu importantea, eta halako zaborra jasotzen dugun einean, ez daukagula, esate baterako, Errusiako edabideen iturri, behintzat legezkorik ez da, eta hori berez oso aurrekari larria da, eta ohitu egiten gara, ez? Bai. Gaur egun gertatzen da zerbait orain 5 minutu, eta 10 minutu barruia beste nonbaiten gaude. Ez zaizu harrigarria egiten, niri bintzat egun hauetan izugarri harrigarria, nola entzuten ari naizen argudioen, argumentuen ingurun gehien gerturatzen hautena militarren argumentuak izaten ari direla, zenbat militar atera diran estatu mailakoak eta ez bakarrik estatu mailakoak, esanez ez dela bide zuzena, hau izatea konfrontazio beliko armatu, ez da? Militarrak hori esaten. Hene bada. Bai, besteak beste mundu eraren atarian egon gaitezkelako, eta ez da posible momentu batez egon daiteken gobernu gainera, ez, pentsamendu oso jakina daukan gobernu batek ezin duela erabaki, nolabait esatearren, globo guztiaren izenean, ea azken hamarkada guzti hauetan iraundu duen gerra hotz eta bero izan den horretan, baina gerra hotz horretan orain erabaki izana guztia lertzea, klimaren krisiaren gaia mahai gainean duguenean, eta besteak beste, arma nuklearren gaia ere ez da asko aipatzen, baina horregatik dago hain isilik, ez? Jende asko eta posizio faktiko asko ere isilik, alabeharrez, orain gerta daitekeenak, akaso krisi klimatikoa azeleratu dezakelako. Nere galdera da, bunker bat egingo dugu lekuren batean hemen, baino jarraituko dugu emititzen, ez da? Larre gainen, sagarrotegi batean mesedez. Kupela artean. Kupela gatope. Neskak bukatzen hasi behar dugu, sentitzen dut, plazerra, beste bintzuekin egotera. Eta orain, amaitzeko emakumea ardatz seria daukaguna, emakumeak ardatz hartuta, Izortze Santin eta Esti Linaresekin utzeko zaituztegu, eta jarraian kamikaze gure Ibai Fresnedok iragan astean erditxo eman zigun, hau goxiatzeko, eta orain bigarren zatea Inés Osinaga. Aio! Bueno, ni daukat inpresioa euskal zientzialariok jendarteak orain ezagutzen gaitula. Ez, gauza batengatik edo bestengatik, komunikabideetan agertu gara eta dibugaltzeko esfortzua egin dugu, ez? Uste genuelako benetan, agintariek egiten entzuten lana guk egin behar genuela, ez? Jendearen pixkat pertzepzioa pandemiari dagokionan eta hartzen ari ziren neurrien inguruan, informatua izan behar zuelako, ez? Azken finean, guk erabaki bat edo beste hartzeko informatuak egon behar gara, ez? Orduan, nik uste horretan protagonismoa hartu dugula zientzialariak eta jendartearen aldetik nabaritzen dugu eskertzen digutela. Pandemiaren kudeaketa une oro politikarien esku egonda eta politikari horiek aholkatzen dituzten aholkularien esku. Eta hain zuzen ere, horregatik, pandemian zehar hartu diren zenbait neurri antizientifikoak izan dira. Ez zirelako zientzian oinarritzen, baizik eta interes politikoen arabera hartzen zirelako. Orduan, alde horretatik guk bai pentsatzen dugu, eta hori gure artean askotan hitz egin dugu, ez dela aintzat hartu gure iritzia, ez dela aintzat hartu gu eduki dezakegun esperientzia, oso lagungarria izan ziteken hain zuzen ere pandemiari aurre egiteko. Ni beti izan dut, pasaportea ez da eraginkorra transmisioak egiteko.
Nahi baldin badugu jarduera guzti hauek, kultur jarduerak, kirol jarduerak eta modu osasungarrian egin, hau da, barruan gaudenon infekziorako arriskua txikituz, egin behar dana aireztapena bermatu. Eta modu horretan ez dugu bakarrik COVID-19aren transmisioak egituko, arnaz aparatuarekin dauden, erlazionatua dauden beste gaixotasun asko egin ahalko ditugu, ez? Eta hemendik eta urte batzutara, beste pandemia bat eukitzen badugu, beste arnaz virus batekin, prestatuak egongo gara, hain zuzen ere, virus horreri aurre egiteko, ez? Nik uste dut hor dagoela gakoa, eta nik uste dut momentu honetan osasun administrazioak horretan jarri beharko luketela indarra. Orduan, azken finean, ikerkuntzan eta zientzian inbertitzea, etorkizun hobe bat izateko aukera ematen du. Eta nik uste dut bide horretan gobernuek esfortzu handiagoa egin beharko luketela. Banegoen, pentsaten burura justo momentu hortan esan zigutenean etxeratu egin bar ginela, eta etxetik kanpo ezin ginela egon. Claro, nik uste dut denok bizi izan dugu pandemia garaian eta konfinamendu garaian antsietate handiarekin, denok, Baina nik momentu hortan pentsatu egin eman, ostras, pentsaten ari gauz, etxea espazio seguru batela. Eta non geratzen dira, adibidez, genero indarkeria jasotzen duten emakumeek, non geratzen dira prostituzioan aritzen diren emakumeek, non geratzen dira, adibidez, ez dakit, sexu abusuak geratzen dituzten umeek eta neskek, non geratzen dira, ez da? Zemotatako errekurtsoak ipini dugu haiengan eta zer daukate? Claro, ez genien ez ebez eman, ez da? Eta hortatik egon den egoera, lasgarria, txutzigarria izan da, eta, claro, gero ikusi egin dugu, ez da? Orokorrean, nik baita, eta ipini behar dut nik nire burua eta nire gorputza bertan nola bizi izan genuen, konfinamenduaz. Eta batean, gizarteko gara, gu behar dugu pertsonak, behar ditugu pertsonak, behar dugu besteekin egotea. Eta batean izan zen isolamendu bat, zuk bakarrik egotea, eta ostras, nola eraman genuen bakoitzak jakingo du. Eta hor bai ikustea, eta zemotatako nabardurak eutzi egin zituen, konfinamendu garaina uste dut hausnarketa sakona izan behar dugula, eta ja pertsonalki eta emakume gisa bezala. Eta hor, emakume oso desberdinak gara, errealitateak oso desberdinak dira, oso anitza gara, baina, klaro, faktore desberdinak, ipintzen baditugu gainean, hau da, emakume migrante, ez dakit, paperik ez izatea, gainera errekurtsorik ez izatea, gainera, hortatik non dago etxe seguru hori, guztiz errekurtsorik gabe utzi egin genitien, eta zegoen egoera oso modu zaurgarrian bizi izan zuten, Bai egia dela, post-konfinamendu garaian eta gero, batez ere fokua, komunikabideen fokua izan zen gazteei, esatea, eta errudun bihurtu. Zuek izan zarete, zuek jaso egin behar dugu, motxia haien ipini egin genuen, Pues nik irakasle modu, nik usten dut nire ikasletan zemotatako antzietateak eta osasun mentalaren aldetik zemotatako arazoak ditugun, eta baita ere txiki eta nerabekin. Komertzializazioa eta sistema neoliberalista eta kapitalista honek, superazkarra da egin zuen, hainbat, irudi dekogun pertsonegaz eta salgai bihurtu egin dituz, eta niri pena ematen ditu asko, adibidez, Angela Davis ikusten dodanean eta salgai ikusi dodanean. Emakume arrazializatu batek egin zuen diskurtsoagaz, apropiatu egin gara, niri asko gustatzen zait ikustea, adibidez, Angela Davis eskoletan eta institutuetan, baina, eta irudia salgai bihurtu dugunean, dagoen indarra balioesten da, eta hortatik, dia simboloa, ez da simbolo eredu errebindikatibo, baizik eta simbolo objektu bat. Eta hortatik objektibizazio prozedura horretan asko sartu egin gara, eta hortatik kontuz egin behar dugu, eta hortatik nik beti, adibidez neske gazitzen dudenak dago da, oso modan jarri egin zen, enpresa ez aipatzerren, baina badakigu denok zein enpresari buruz hitz egiten ari nezen, feminist ipintzen zuenean, eta bagenekien, kamiseta eta jertzei horiek Bangladeseko emakumeak egiten zituztela eta zenko egoeratan. Hori da, sistema neoliberalista kapitalista da, salgai egiten dut
zerbait, ez da, eta bihurtzen dut zerbait errebindikatibo eta horrela, eta da baita ere estrategia bat zen, eta horrela egiten dio dana, da kentzea errebindikazioa eta indarra, eta zeukan indarra, ez da, eta zeukan posizionamendua. Hortatik garrantzitsuena da, pues da, bestelako kontsumo ereduak bihurtzea, eta bestelako, bueno, jakitea nondik datorren, nori erosten diogun, zertarako bideratuta dagoen, eta hortatik egongo litzateke. Gero bestaldetik, ez da, bete egin duzu, da, ematen den ziberjazarpen sexista, adibidez, zientzialaren kontra, youtuber feministen kontra, baita ere sartuko nituzke, ez da, Twitterren, ez da, oso aktiboak diren emakumeen kontra. Ordan, ezinbestekoa da, mundu digitalean ematen den indarkeria eta emakumeen kontrako ematen diren indarkeriak izen propioa izatea. Eta horrela, ez da, identifikatzen dugu, analizatzen dugu, eta iguala irrekurtsoak ipini alditzakegu. Eta izango da, adibidez, lesbiana izateagatik, transexuala izateagatik, intersexuala izateagatik, eta emakume izateagatik. Orduan, horri izena eman behar diogu. Eta da, eredu bakarra edo modu bakarra errebindikazio egiteko eta eraldatzeko prozedurak eragiteko. Baina egia da, emakume zientzialariak, youtuberrak, instagramerak, tiktokerrak, behin posizionatu eta hor dago sistema patriarkalaren, ez da, jokua, ez da, dala, nik behin, ez da, ipintzen naizenean posizionamendu indartzu batean, horren kontra joango naiz. Zergatik zen, eta zetarako erabiltzen dut indarkeria. Indarkeria erabiltzen dut kontrol bat izateko eta kontrol bat ezartzeko. Oso garrantzitsua dela emakume gazteentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona kurrikulum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, agotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Beneran nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu. Karrera horien edo ibilbide horien konplexotasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea, ez? Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako, ez? Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretan. Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume oso nahi ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela. Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, ez? Eta nik uste hori oso positiboki baloratu egin behar dela. Atzean dagoena da, claro, normalean akademian dago lotuta irakaskuntzarekin. Eta igual asko bideratzen dugu irakaskuntza, eta hor dago rol femenino horrekin, bai hor dago beste analizi bat. Baina egia da akademia, geneukan irudi hori dena, mutilegaz, nola zeuden, batez ere irakasleak nortziu ziren, zemotatako, irudia oso nabarmentzua zen. Eta orain, asko aldatu egin da irudia eta are gehiago uste dut hainbat, ikuspegitik gauzak egiten ari dauz, ariak ikusterazteko, bestelako espazio propioak eraikitzeko, hasta kongresu propioak egiten ditugu, eta hortatik bai aldatzen ari gauz. Baina, hor bai, nik egiten duen irakurketa eta ni baita ere nire buruari egiten diodan irakurketa, dela nondik posizionatzen garen akademia.
Oraindik ere alduntze prozedura horretan emakume asko kasartzen garenean, o azaltzen garenean gure gorputza eta gure hizkuntza, hasten gara adibidez barkamenaz eskatuz. Bueno, hitz egingo dut, barkatu baina hitz egingo dut, edo pixka bat hitz egingo dut honi buruz, edo ez naiz ikusten nire burua, ahotsa emoteko, leku gisa, eta hortatik oso nabaria da adibidez horrelako espazio, eta nola hitz egiten dugun, nola landitzen dugun espazio hori. Eta hortatik baita ere lan pertsonala eta lanketa kolektibo handia egin behar dugu. Nik ikusten dudanean emakume bat barkamena eskatu hasten denean, eta baina egin duzun tesia inkreiblea da, edo egin duzun ikerketa da, inkreible, eta nondik ikasi egin dugun zu barkamena eskatzeko ahotsa ipintzen dozulako erdigunean. Orduan, hori bai daukagu horrendik ere erronka bat, eta gero bai ikusten da, ez da akademia, erantzukizun gehiago daukaten pertsonegaz, joaten dira, emakumeak joaten dira desagertzen. Akademian, ikertzaileak, irakasleak asko gauz, baina gero, erantzukizun reala daukatenak, gehiagoak oraindik ere gizonezkoak dira. Hor bai dagoela, nola, ez da, posizionatzen garen guk, eta gero bestaldetik. Dagoen, ez da, erronka, lan eta familiaren korrelazioarekin. Eta horrela da, akademiaren bidea oso kompetitiboa da. Eta niko asko etzun diot ikertzaile askori, batzutan erabaki behar dozu, edo familia, edo lana. Zer da, hain kompetitiboa da, ez da, bide hori, non ez dekozu posibilitaterik. Aldiz, ikertzaile eta akademian aritzen diren gizonak ez dira planteatu erronka hori edo bide hori non aukeratu egin behar dut, edo familia aukeratu egin dut nire bidea. Zergatik zen eta familia, egongo da beste norbaitek, zen eta egia da hain kompetitiboa denik, denbora asko eta sufrimendu eta hori ipini behar duzu gorputza asko. Eta hori ipintzeko, nola dagoen oraindik ere gure gizartea, erronka hori sostengatzea zaila da emakumea. Hor egongo garela, eta feminismoek egongo dira lekuan, eta bertaratuko garela, seguru. Hor egongo dira gure gorputzak, gure ahotsak, eta jarraituko egingo dugula. Eta da bidea gauzak eraldatzeko, eta bestelako akademia, bestelako ikerketak egiteko, eta ikusten ari gara, ez da? Bestelako aukerak ditugula, eta bestelako espazioak eraiki egin ditugula. Eta jarraituko dugu nik. Beti aipatzen dut, ez da, lankide baten, ez da, hotzak behin esan zuela, zer egin aldezakegu honen kontra, ez da, sistemaren kontra. Eta berak aipatu egin zuen, ez da, bera Nerea Barjola da, eta berak aipatu zuen. Horren kontra zer egin aldezakegu? Pues feminismoa, gero feminismoa, eta berriro feminismoa, ez da, eta hori esango nuke. Zer egin aldezakegu? Feminismoa, gero feminismoa, eta berriro feminismoa. Hori izango da bidea. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Estudio aquí la Catribe, Salamanca, Giraldo. Tira, bideoan Olatz Salvador, Lorea Argarate eta Ines Osinaga ikusi ditugu. Zehazki, 2021ko feministaldian egindako ikuskizun hortan Mauriziak ez dau inorril. Eta irukeote hortatik, gaur ekarri dizuedana, justuki Ines Osinaga Urizar da. Berak dioen bezala, Euskal Herrian Ines Gose, gisa ezagutzen dugu, baina ja ez dabil Gosen, proiektu berrietan dabil murgilduta, eta luze egon gara berarekin hitz egiten. Hau esan da, ohartxo bat,
gaurko egunean lehenengo atala emango dugu, eta datorren astean bigarren asko daukalako esateko Inesek. Orduan, guazen ikustea lehenengo atalau. ¿En claqueta? Bai, orain, a ver. A ver, en claqueta. Es súper ondo. Bai, perfecto. Vale. Zer da niretzat musika momentu enten nire lana, nire espresabidea, musika da niretzat herramienta gauzak esateko, gauzak kontatzeko, gauzak aldarazteko, musika erabili izan dut lanean, bai hezkuntzan, bai terapian, bai erabiltzen dut musika baita ere gauzak kontatzeko, gauzak esateko eta gozatzeko. Nire aukera vital, pasional eta profesionala, nirea eta gure etxeko erabakia izan da momentu honetan. Remedio Zafrak hitz egiten du asko el entusiasmo hori buruz eta lanbide kreatiboak daukagun jendeak badirudi barkamen eskatu behar dugula gure lana, gustatzen zaigulako jardun sortzaileak eta kulturala kreatiboak eta entusiasmo dunak eta pasio dunak daukagun langileon, ez daukagula zertan horrekin gure prekaritatea justifikatu, ezta? Nik oin gutxi lagunekin konpartitzen daben kamiseta bat egin behar dudana. Eta soldata da hemen exigitzea zilegiren gutxieneko hori. Pasioz sobera gabiltza, nahi duguna da hau izatea gure lana, ez egin behar izatea, beste lan batzuk hau egin izateko. Nik bizi dut Ines Gose hori bizi dut pasioz eta bizi izan dut dolores, bizi izan dut erneguz, bizi izan dut nostalgiaz eta orain bizi dut arrotasunez, Osea, terapian diru pila bat inbertituta gero, orain egin naiz nire iraganaren personai eta horrek proiektatzen zuen guzti horren lagun eta bueno, eta orain gai naiz kantatzeko Goseko kantuak, inkluso orain gai naiz hitz egiteko Goseri buruz horrek nire zauriak ireki gabe eta guzti hori. Ze bai, ni konstiente naiz telefono askotako agenda naizera Ines Gose. Badakit, eta konstiente naiz baita ere hori dela nik daramadan abizen bat eta bizi dut hori ja ez dut faltan botatzen Ines Gose izatea. Eta gero orain konturatzen naiz musikan konpartitu dudala espazioa nirekin zerikusirik ez zeukan jende askorekin. Musikan dudan jende interesgarri gehienekin nik ez da konpartitu kamerinoa. Da una mierda. Hori. Hau, usualari kontatzen duenean, zelan bertsolari emakumezkoak ez duten elkarrekin kantatzen eta izaten diren karteleko emakume edo jaialdiko emakume bertsolaria. Bueno, nire askotan gertatu zait, adibidez, Miren Arrabaiza, bere laguna handia da, izugarri maite dut, asko gustatzen zait, asko konektatzen dut berarekin. Inoiz, ez dut jo berarekin batera. Osea, da super fuerte. Denboran koinziditu dugu belaunaldian, edo sorkunekin, edo ez dakit, ez? Zenik kamerinoa konpartitu dut, imaginatu aluzun, matxibulo guztiekin, baina gehiago interesatu altzaidan jendearekin, Mauriziak esan Viñorril da fantasia bat zoragarria. Da proiektu bat, proiektu musikala, baina ez da bakarri proiektu musikala, da proiektu feminista ahalduntzaile kolektibo bat, gau ez azpikeriz eta nahi eta horrela izan da, nahi izan dugu elkartu sortzaile feminista ez gizon desberdinak sortzeko elkarrekin guk nahi duguna egiteko espazio seguruak sortuz, sortzeko elkar zainduz, sortzeko elkarri espazioa eskainiz eta elkarri autoridadea emanaz, eta hortarako hartu dugu Mauriziaren simboloa, ja pop ikono bat da, orduan Maurizialde Iturriagaren ikonoa hortaz apropiatu gara, Mauriziaren koplak disparatzen ditugu, pasatzen ditugu filtrotatik, jartzen diogu autotunea Mauriziaren abestizarrei, nazten dugu Lourdes Iriondo kainakairen perreoekin, kantatzen dugu zuzenean, jartzen diogu gure buruari ateratzen naiz flekile postizo batekin eta betile postizoekin, dala barbaridade bat, biba izatearen eskubidea bebai apropiatzen gara horrekin, egiten diogu gorazarre izan diren guztiei, plazantre guztiei, feministalian gu izan ginen, baina Uxualberdiren koplak plazaratu genituen, ezkizagon guaiz, Lourdes Iriondoren ahotsa atzean, zuntun da, Mauriziaren irrintzi bat, eta perreoan nahi dut, eta buka, eta sekulako fantasia. Itziar gara luze bideo sortzaileak bisualetaz arduratzen da, orduan atzean daramagu eraman genuen horrelako ziklorama izugarri bat eta argazki zarrak, Eulalia Baituaren argazkiak txuribeltzekoak ola mugimenduan jartzen ditu, sinteak eramaten ditu. Mandanga,
Esaten dugu Maurizia da orgia bat. Erabiltzen dugu folklorea eta sustraia eta gure nortasun ancestralena motor kreatibo bezala hitz egiteko orainaldian eta etorkizunean. Ez dugu bakarrik sinisten gure genealogia guzti horietan iraganean hitz egiteko, baizik eta horrekin gaur egungo musika egin daitekela. Hitz egiten dugu baita violentziei buruz, hitz egiten dugu, gure etxeak nolako izan behar duen, gure etxeak izan behar du marika eta boiera, eta izan behar du transena, eta izan behar du, hitz egiten ditugu gauza askori buruz, estena Basko Matxiruloan ez daukaten da lekurik, eta daudela pixkan eskatuta, orduan esan dugu, egingo dugu gure plaza, eta... Estena Basko Matxiruloa horrekin gelditu geha hemen, eta zen importantea den emakumek plaza hartzea, ezta? Eta justuki Ines plazatik plazara asko da bienez, oaintxe Habanako plazetara dijoa. Kubara jungo da, Kubara dijoa, eta Joseba Sarrinandiarekin ere elkarranean dauka hor proiektutxo bat, orduan, guazen ikustea zer daukan eskuartean. Josebaren testuak zoragarriak dira, baina are zoragarriagoak dira kontestuak. Eta niri gertatzen zitean, elkarrekin diskori egin genuenean, gozek Joseba Sarrinandiaren letrak musikatu zituenean, eta elkarrekin egin genuenean gozariak disko hura, ni jasotzen duenean, horrela, konpliz eta ia klandestinitatean ezer esan gabe, sekretuan Joseba Kuban zegoenean, eta saharri nortzen, imaginario horretan, eta ikusi zer romantizatua guztia, nahi dugun prozesu guzti hori gorpuztu, eta dena, ospatu, Joseba etxean dela, eta asmoa da, tengo ditugu saio batzuk elkarrekin, kantu horiek berrartzen, ni Joseba ezagutu nuenean, esaten sostan, ederrak kantuak ingen itxuenak, kantuak ederrak dira eta arrazoia dauko, guztiz ados nago badaudela kantu oso ederrak direla, eta direla kantua gainera, kontatzen dutenak historia, gauza asko kontatzen dituztenak, adibidez badago kantu bat dela Anaren mundu arraroa, eta kontatzen du nola Ana kumea izan zuen, ama izan zen, kontua da, Ana, dala Kubako, Habanako auzo bateko neska gazte bat, jinetera gazte bat, eta bera prostituta da, baina etxean ezin dira enteratu bera prostituta denik, orduan joaten da lanera eta umean zaindegian dutzen du, eta hori da bere lanaldia. Orduan, klaro, nik banekien Ana horri buruzari zela, orduan, esaten hau konpartitu behar dugu. Orduan, ideia da, gai guzti horiei eta kantu horiei buelta bat eman, ez dira lehengo kantuen bertsioak izango, kantatuko ditugu orain garenetik, badago kantu bat edo beste orain adian ez daukan azentzua kantatzerik edo ez duguna gure sentitzen, eta beste asko bai, eta, hoixet, zelan da, formatu oso txikian eta oso intimoan, horrela egin nahi dugu, badakigu kartelean Joseba Sarrinandia hitza jarri eta horrek zalaparte handia sortzen duela, badakigu, baina egin nahi dugu hau Joseba Sarrinandiaren ikono horren barruan dagoen pertsona hori zaintzen, eta bere ritmoak errespetatuz, eta maitxasunez, eta gertuz, eta berotasunez, eta hori dana. Eta, gero kantuek sor dezaketen eztabaida sustatzea bebai asmoa da, eta, horre gauzak. Neukan gogoa joateko egia esan nire asmoa zen Kubara joatea sarri ezagutzera. Elkarrekin ingen dunean lan gainera, orduan oraingoan esan dugu bagoaz Kubara. Eta hitz egin dugu Kubako Instituto Kubano dela musikarekin, eta egingo dugu elkarlaman nire ideia da, bisa kultural batekin noa, orduan lanera noa, nire humiltasun guztiarekin, emakume txuri bat Kubara joatea lanera, bada pixkat. Eta joango gara da, eta nire asmoa da, batzea Habanan emakumez osatutako banda bat, eta beraiekin, Josebarekin batera, egindako kantu horiek berriz jaiotzen ustea. Ideia da, nola leirake kantu hauek hain txuriak ez baldin balira. Jaio ziren testu horiek eta Euskal Herria musikatu genitzuenak, orain alderantzizko bideia egingo dauge, orain Joseba hemen dagoela, orain inoa kantuekin era, eta
ia ber nordenana, eta, bueno, eukiko dugu aukera grabatzeko, eukiko dugu aukera, tingo dugu residentzia artistiko bat. Joseba kantu baten esaten dago, ikusten da porturik, ez dugu ikusten baina imaginatzen dugu eta aruntzoaz arraundean, eta askotan sortze prozesuak horrela die, ez dakit nun bukatuko den, eta eman nahi diot nire buruari baimena, agian ez bukatzeko inun produktiboa, eske agian ez dugu sortuko ezer Durangoko azokan sal daitekeena, eske agian sortzen duguna, ezin da saldu. Ba ez, produktu kulturalak eta sortzaileak, otenak behintzat, ez daude salgai, baina, ziur nago gure galdera kamikazeak bai direla esportagarriak, eta akaso Kubara iritsiko direla, eta horregatik, orentxe ikusiko ditugu galdera kamikaze hauek eta Inesen erantzunak. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Itxasuna. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Kafea. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Terciopeloa. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Entre gazta eta ardoa. Biak balio du, Kombina cosas del camino, uvas y queso saben a beso, eta horrela du. Zein da gehien gustoko duzun instantanea, irudia edo argazkia? Itxasoa. Zure ekrasen bat aitortuko zenidake? Bai, aitortengo izut. Jarriko naiz gorri, aitortengo izut. Venga, Ai! Musika munduan ligatzea posible alda? Bai, izango da, nik ez du ligatu asko musikan, musikan jardun dudan denbora askotan bikotea izan dut, eta, ez du ligatzeko kentzen, baina, ez naiz horra begira egon, ligatzen da, ligatuko da. Pero leku guztietan, claro, ligatzen dela. Leku guztietan ligatzen da. Zein da zure Euskal Herriko abeslari gogokoena? Gogokoenetariko bat, behintzat. Bale, Sorkun da topean dagoen bat. Izugarri gustatzen zai Sorkun. Bai, beti gustatu izan zait, niretzat Sorkun entzutea izan zen ni jaio nintzen Arrasaten, eta ni merenera bezaroa pasatu nuen entzuten. Rip, La Polla eta Manolo Cabezabolo. Eta nire izitzaidan gustatzen ez, ez bestea. Esaten dago, baina, Mondroa. Esan neukan Edoria edo Tapia Teleturia. Eta, de repente, gogoratzen naiz, gogoratzen dut Kax baten lehengo diskarekin Arrasateko Gaztetxe Zarrean nola jozuten, joan nintzen kontzertu hori ikustea, eta niri intzidan buruak estanda, niretzat izan zen, bai izan zen desira bat balidatzeko modua. Ikustea Sorkun hori egiten, esan nuen, eski posible da, beste modu bat ere izatea. Ez daukat zertan kantatu nire sentitzen ez dudan modu baten. Orduan, bai, Sorkun esango dut, batekin eritu barbari manaiz, Sorkunen ninditu. Zein izan da zure azken bidaia? Nire azken bidaia izan da, udaran, karabanan, ez autokarabanan, rulota, rulota. Eta joan ginen familiako laurok, eta ingenun kosta Loitzunetik, ia Galiziara. Ia bi hiletan, eta karakola bezala. Balduzu ez izenik? Ez, nire da ez, osi deitzen didate, miren damorizak deitzen di osi gaga. Osona da. Osona. Super dailofit, bai. Orgulloz jasotzen dut, eta osi esaten dira, bestela ez. Inez Gose, hori da, nire izena, klaro. Inez Gose, klaro. Iruditzen jat, badela garaia baita ere desromantizatzeko gauza asko eta jalatzeko beste batzuk. Desromantizatu behar dugu amatasuna behingoa gaitik, ja. Ba, 25 urteko karrera profesionala daukat. Orain heldu beharko zen konsagratua izateko momentu hori, ez da? Nire belaunaldiko musikari gizonek, 25 urteko karrera baten ostean, orain hasi dira beraiek egiten duten proposamenak serio batzen, zein nila ez da neska gazte bat. Ez dut neska gazte bat izan nahi, senyora bat naiz. Por cierto, aurrekoan, kuskuseo bat. Egon nintzen, Arrasateko Gaztetxean, esan ziaten, zu bazenekien Inez egon zala korista bezala gora betizu kantan. Hori egia da? Egia da. Gehiago esango dizut. Gora, gori, Bueno, hori, Aiora Renteriak abesten dau, eta gu ginen korista. Gehiago esango dutzut. No time to
waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.